Ongitorri dan hori, hauna, txukirretire geure gauri eta zeuna dan irrati honetara. Handator gaur beba Iñaki Sasiain beran gonbidatu gaz. Pertsonak interesaten dozkuz, bai itzen dauen lana, euren bizize, artistikoki, politikarize, kirolarizek be pasa diez. Damen dator Iñaki beran gaurko gonbidatu egaz. Gaurkultan artistie, ezetuku. Da, beragaz dator, Enrique Zubia. Ongitorri dan hori, txukirratira. Iñaki gaz berbetan. Enrique. Bai, esan. Bermiotarra, ez da? Bai. Non guzara? Kali edo herrize. Ez. Non guzara? Bermion esaten dulez. Juan den harri zenegu. 14 negu. 14 neku. 14 negu. Zer da zuretzako Bermio? Ez da kalkuleten Bermio barik zer esango nintzen edo zela nintzen nintzen. Bermiotarra nahi. Erantzun politxe. Eta Bermiotarra esatie? Ezin zuk, ez da kontestaten, bai, bueno, zango, zati bet, neure bizi modu duten dute, modutik hartun da. Baina zut, Bermion ez pasan ezan nien eitzin izango... Norzaran? Bai, eitzin izango, ez dut uste. Askotan entzuten du espezialtzuk alizela Bermiotarrak, alangari ez? Bai, enbidizena da hori. Enbidizena? Enbidizena da hori. Hemen gauz, barriro, beste Bermiotar bategaz berbetan, kontrol teknikoen geure guitzi dau, iratxe barnetxea produzioen, eta programien lemie eruten, nineu, Iñaki Sasiain Teietxea. Eta gaurko Bermiotarra, geure Bermiotarra entzun dozoien moduen, Enrique Zubia elordui. Zelan, Enrique? Ondo. Ondo etorri itxukirratean Bermiotarrak protagonisten garan tartetsu honetara. Eta orain zeuri buruz hortik topadoten zozer, esango, bale? 1957 Bermion zaizotako zara, 16 urtegaz Eibarko... Ez, 15 urtez. 15 urtegaz unzaren, Eibarrera. Eibarko damaskinatu eta grabatuko lantegi eskolan sartu zinen, bertako ikasle izan da, ondorren Eibarko Lukas Alberdi maizu eta artistin lagun handize egin zaran, 75 damaskinatuko maizu titulu be atarazen duen, ezta? Eta hortik, hasi zara? Bai, hortik ero Bermiora beharrin. Bueno, Damaskin hauen ez, graba hauen joiorizetarako dune aniluek eta medailek eta orduan zazuen ganera da. Primera komunion dorretarako eupadan dizuten izan da, diarraskoat izan da, momentu batzutan. Gau guztiz ezarretzen beste eguneako entregateko joiorizeko derrigor ez dute. Horre pegin zuz orduen? Bai. Pasatzen dena horre pegatzu eto gitzen da, zenik ekasi nahi barren burilegaz biharrien, burilen mailu gaz emoten datzuna golpien. Eskopetak grabateko zatezan delako. Da nik amaitxute geroan Bermiotorritzen hasi ziren erakusten, ja eskoko besti esaten dena, mailu bark. Da aregaz datzen dena biharra horretarako gotu. Fina guztetan daulako. Ondo topaten basun, zeuri buruz irulau gauzetxu konta? Nordan, Enrique? Beti azten nahi hortik. Oso estudiante txarra esan ditzen. Hemen institutu gero hasi nintzen 10 urtegaz, da 14 ja urten, da itxea hasi nintzen itxosera lebatzetan. Aitxezan zan lebazali da beste bigaz ibitzaz, da jubilau bigaz, da arepe erretire eta neu itxez. Eta itxalan 7-8 hilabeteko kanpainizaz. Bai bezeteko eta lebatzeteko. Da, etorzan kartatxuet Eibarretik, neure osago batzuena, bezaten penidala
dibujorako dako telerreztasune, da aprobetzatzeko zetxik hori aprobetza hori eskola tabla, eskola tailerra, Eibarren, da hor ofizio ikasteko ondo molitzekela. Da, bueno, esan duztien etxien, hemen dako sustantzien, posua ustabe, Bueltarazteko. Osea, que atendidu enbizuen gauzeko ondo behar da. Da, holan txunitzen, Eibarrela, 15 urteaz. Eta etxien holan artistizatita? Bueno, okin jote atxitxe, Enrique, osoa bile esatzen, trebie. Lehenakoko dibujuek beran ati, ontzik buru memorizdako itzelan ditzezagun zen, astue, arkatzeaz, astue papelan gainen. Da niare gauze burun geratu azte zen, bai asko, total. Da, gero aparte bera esatezan da nabile eskoko lanak itzen, kutsilue, juguetiek, egurrezko eta da. Aitxe bai, hau atxitxe, honi asko bai. Da, hortik beti okin dut errestasun dibujorako, klaroiek azen, klarionek azen. Hori bela idu no. Bai, gente etortek izan da, kordele izok izan dune kasinun behien, bendi. Da, ara etortek izan da, biargin jekonek tailarratakuk, Garzianeko fabrikekuk bai. Da, orduan denporan, zonte izan dau sireniek, ordu bilan gutxautan, sirena bat. Da, ero bigarrena, bost gitxautan. Da, bost gitxautan urtet izan dau jente uste garrapeldan, bost minututan tailarrera jateko, horrekora. Da, arek ekartezen ustini, partikaran, irulauek, astuik etonek aldatzeko, korretako aldatzen, tailarrok izan dainak. Klarionak eti partikaran, Enrique, zeus ere egin hor. Da, niba posposek ustini bene inganin dibujeten. Akoraten nahi asko dibukute zan dagoen. Arrebil libro baten ikusiko, kato bat, arratoi bete, osago bat atrapat. Bai. Dazte zan nahitzen dibujeten guztenetik. Akau, jentik garzitzen zantzo. Normala logikua, burutik edo. Bai, burutik, ez da? Buro, zeratik, busten puntatik gazi da, datetzen da, zeratik da, katu. Da, bueno, egunar hori, gustatzen zaten, disfrutatzen zan dagoen, da, errestasun okin zut, hori be, zuertiok itxi da, batzuk ez dago, beste gauzaterako, da, bueno, nik hortarako. Eta nondik etor datzu zaletasune? Hombre, zaletasune dibujeten bermion zuerti bokintzu, bermion funtzionetan zan dago ontxepe bai, peñabarrutak. Da hor pintore askoten izan di, kanpotik betorritze izan di, gente izponiten, antramaitzen. Da, ara batzukiko ekolo galera, orain erremuk edo dako hilekora. Eta, klaro, ikusi itzen zazun ambienti, erre txiki baten ganera, nio, baragarrez egoa, harina guazmate izan da hori ambienti. Deurekaz banimeta, zarritzen eurekaz beberbeta, da noizi peineko alkoholortzuete itximitzen antramezetan. Da, bueno, ez da itxorrea zuen nahitzen. Da ibarrea zuen nahitzen, kasualmente meizue, esan zan bera be pintori gustatzen, pintxuri gustatzen datu asko. Da dibujante hona zan zen. Da, klaro, hori guztize batunde, ez da, bereztasunle, berez ez da horrazten da guztize. Bai, pasinua ez da? Bai, nik ontsa gehiago pasinua. Nik uste dute, bai, urtik azte gero, orain jazinzu, siesta bat bota eta zauz beti bururi, bultaka, gero zelan eguzun bierra. Gerotako gorra duzten, izelaraka bagut. Eta zer emoten txu zuri? Margostuten zauzenean, zer emoten txu? Margostuten hau ningustu eban hau, danak etzen dut molesta, jateko ordu be bai. Benetan, bai. Al momentu nezin zuzan, enue, banue, zutezera. Bai, zauz desieten inok ez errezateko zeuria konsegidu arte edo kitxienez apurre kolokati txiarte kuadru ustegizu. Bai. Zeu guztien zuen martza honan diona aurren dinozu. Bueno, orain zaten edo guraso egin txikito batzuk hartzen bere. Sosegata dagoenean. Bai, ja trapa dute, non dituen gauzita. Orduan argi okinzu ez da? Ero barrun okinzu hori gauzetxu. Aparte, Ibarren, ikasi naun be bai, plastelinegaz biharrin. Bajorreli betzen. Bajorreli da eskultura osu barik horizontalin etzen duzune. Dan etzen zan dauen dibujo batetik, arpizek edo argazitatik plastelinan egin retaratu. Plastelinan egin. Da gero bat aten zan du, meixu berak erakutsitxe, irekatzitxe, izeltzora, eskaiola ratara. Da, klaro, hori mundu zan da nitzako gero lagundu zuten asko eskulturek etetxeko, apurbetor sartu du nahi lako. Hori dana bertan ikasi nago. Eta margolari moduen ja profesionalki zelan hasten zara, akordaten zara? Bai, ni esan zuten alen grabaten joiuzetarako eta aparte hori etzen zan hauen kokoloko izek igual berroa bai. Plaka batzuk metaleskuek.
aretan garaba igual, kristo bat. Bai. Gero egurrekaz argoti markuek, gauze material gauzek, apur beta aberaztu. Hasi nintzen zuten, barrik urtetuz bai, amore bitara joieritze batera. Ia aldakuk alba gotezen saldu. Junitzen leko bitxera da, ez datzuen guztaten mi edago nintzen hauen. Da, pintxurina, etorrazten biharra zeretik, astratik. Astran eskopetak eta pistolak enigeran bizatezan dagoen Damaskin hau etzeko. Pistolak itzitzen, eureken goi milez etzen zen dagoen, bai, aretatik pistolak itzitzen guzin, euneko bat, 0,1 bat igual. Dori biharren mundu ostien da horreaz hasi nintzen. Bai, zer pasazan, denpora asko erute zen da horrek. Gero aparte, Bermio apurbe peligrosu da Damaskin antzeko. Humedadionik eran itxoseguta, salitere, ambientie. Kontu antizia zibil bihar zara, beti ibilbizta izan bati zertzien ez urdin juteko. Inkluso zeurarra zip efektu txantzu. Dordun horretako etzen, dogin bat mineaz, noixe behin, tak, biharren ganetik ekenduteko humedadi. Alan da uste zarretzen etxezan den estropi, eta barri rosta barrazka urriek endu, ose urriek da. Hogeita bat, hogeita bikilatek usaten izan da. Ez doraue, urrie benetako. Papelina moduen, edo arize loditzu omei hau da alambrin bebai. Da horregaz hasi nintzen nien, pasat izan aztena da, behituan kamerien jozten aitzeke preparan, tailor modure. Daklo, behitu zen dagoen noixe behin da kuadruan azitxe. Da kuadru akabateko gugu. Igual kuadru ere agarra, da gero ustabe, biharra dago eta akabateko, deitxun gozti tailarretik, akabaritako. Da auri gauzi ezin, zoratu itxezan itxe. Da urtun denporan saldu be politxotxe zan da, galeri asko ezan din bilun be. Da esan nago, aproba biot. Egin alba duten erakusketa bat, egunan gauze batzuk sala bakela da zauztin, guztan gatzuila eta imizozten fetxie. Ondoz indaten, da esan nago, listo, besti larga nagoen, guztiz, etxin, ondoz zauzeten, errementatan nago lan ibiltzi batara bestera, eta honetan, da bueno. Claro, zuk aurri okin zulakon, ezta? Bai. Eta lehenengo, Barrueta arte elkarteko erakusketetan be parte hartzen hasi zinen, ezta? Bai, claro. Lehenengotan. Eta zelan esan zan hori, zelako harreri okin zauin zeure lanakan erakusketan lehenengokuen? Akordatzen zela? Lehenengokuen, nopera belutzatu da lotzi ezin kendute guzan esponi du. Da gero etzeraila eta gero pentsatzen joan, nagun erun bizan, ez da ondino behar da moduen, ez dako ondino kalidadi dozardan, bai, bueno, itxen zantzuen igual bat edo imitzen dubi. Da gero, bueno, gero harintxu juten zara, ja ikusikeran erakusketak ikusten be Bilbora sarri, eurekaz be bai, da hori mundue kreaten dana bat atinotzu gauza, besti hori segin, hori ez nazta horregaz koloriaz, ikasten zuz. Da gero liburu gerozten zan daun asko, hori umetarik izan, Eibarren hasi nintzen liburu gerozten artekuek eta handi pikasitzen asko. Gehiago ikusten, beste batzun lanak. Gero Bermiotik kanpo be inzuz erakusketak, bai Euskal Herrizen eta kanpotik. Akordaten zara zein zan lehengokue? Lehengokue Lorca, Galeria Lorca, Bilbon, Plaza Barrezen. Bai. Gero bertan algun dago beste bat Duranga, oten izan da, Duranga. Bai, lehela hula uste dut, Mikeldin, Fernando del Campon. Mikeldin egin esponi du Peñagarrotako batzuk. Bertakuk egin biteta. Bai. Ze arabe asko zuten zagari guztien. Da, koño, zitzen hemen, da, bota duzen gauze batzuk, eta politxun zen. Animetxan zain juz gero horrek. Bate pakarri badin utzun be, koño, guztan ez dut eta da, zer balitzu dute, da. Claro, handitxu, ez da? Bai. Claro, normala. Eta, akordaten zara Bermion lehenengoko erakusketan, zeintzu lanak erun zuzen? Bermion. Retrato bat onzan, da... Arrantzali beti, neskatilik eta arrantzalik izango ziren. Bai. Retrato bat, Bermiotar andra baten alabik emon da argazki zen, eta euren ama pintzeteko. Hori asko guztazten. Zuerti bakitzen da, ondo urten tozten. Retratu gara akatzeu, eta urten tozten bordat. Bueno, suerti bakarrik ez da, eskube, bai? Bai, zuerti basko da. Zintezan, urteten zu edo zu urteten. Da, atrabesaten datzu nire pintxure bat, bai.
gauza batako nintzarra. Batzuk egiten dabi larga banda batera, da beste bat, gauza bataz hasi, beste pintxura batez. Da, nik ezin ezan dut, etzen dut alegin ezin dut, da emiz datoztara agarrareri, da bengarek eta neuku dutena Urten apurten arte. amatu arte. Bai. Lurreta itxosue. Parkatu, Bai, horra bai. esan zen galerize, orduan bermion bion ziren, Kortazar Bai, eta portuan. Zuleika. Bai. Eta Zuleika nan biminako, Zuleika zen zen lagu. Zuleikan. Eta horretan galerizetan da, salduten da? Bai, pasatzen da, zer ezagutu ba, nik aurre txikitzen daun bebeia, esponiti, jente askok inzagun hori, porque garesti urretetzen zu. Igual erakusketa batetik saldute izan zuen 6. Bai. Ez da asko, bai, bueno, operantzako, zera da. Da gero jente askok ikusten dago bai. Bai, klaro, lehen kendute izan zue, salduten danatik eguneko 20 edo esan da, gero 25, gero diro fijo bat behar ordaindu izan zu, ba espan saltzinok, itxi saltzin badan, saldakuk eukitzeko. Da, klaro, gero kontu genik sarritzen jakorten nahi Bilbon bertan be, esku partikara sartu behar, da markuk ordaindu, katalogo etorrek ez da izan dien salien aldetik. Da gero etxe esan da, merizan datu elela. Bai, gero abe, zeuri pasat esan zuen. Periodikun imitzeko zertzuek, be bai. Da, klaro, azkanien, zuzuz pagaten, da, irebazizu basun 10, gero beste 2 mini 10 bidelako kostaten dut. Bai. Da, azken itxin nagoen esponiti. Lurreta itxosue, zeure lanan ardaz nagusi ez da? Hori da bermioa. Bai. Hori da bermioa, bai. Aurbe bermio daruzu orduen. Bai. Horti datorre, bai. Ez que bermio hori da, gero nire gustakeran asko mendizen asko ibiltzen dago, asko gustaten dut. Zarretzen soluzioa behin jostez, problemak, pintxuriak da, mili mendizen bakarrik, inoaz bat nuen jazta barten. Da aurretxe dinote itxosu bai, mendizen paskotu diretu. Problema zelan, Ba, pintxuri bueltaka zauzenak etzu usteten eta da anime behia, ez zulez konsegiten azkanin behin kabrontzen zara. bai. Da, bueno, mendire zuen monantik ibili neurekitzien, da barrezelez ez bultan. Bai. Da barrezelez da gero, zer esan gutxu ba, ez dako zu soluzioa, izau seguru ja topako zu aliaten zara momentu. Bai. Zeure momentu ez da, Bai, azkanien, bai. da burue ordena ero. Ba, ordena, bai. Bai. Bueno, ez da itx ordena edo ordena zarritzen zen, ez ordenak lagundutzen dau. Lehela margolari moduen eta gero eskulture edo irudigile moduen be bai, ez da? Bai. Horrek goko hori da esan duten alden ikasi naunela bertan Eibarren. Bai. Horrek plastarinak ez beharra egin dataraten. Ordu nokin hauen enkargo bat hemen Bermeko familia batek, Hilarrireko kanposantureko etxeko bozetu entzon Zulaikak, itxi gora bera, Trinidade bat, nire nahi elizeko zera, bai, bueno, Trinidade da, biarra da. Da urten dozen total ondo, plastelinan. Nadi plastelinatik gero pasa zen Bizeltzora, eta gero ja bronzera fundizinen. Abiarraen nagoena plastelinan, horreko tamaino guzan da, 80 edo tamaino. Da plastelinigaz, hori? Plastelinez. Plastelini hori gero por fin erretiren hauen, 15 urte garren edo, igual gehiago. Beni mote esan dozten, imagine da, kuadroa pintxetilez, atara erretratue, da zuk orain apintxurie, edo, apintxuria kuadrue, borra edo tapa edo gazta. Ezin zu. Beste bateri motu matzazun hobeto. Dau, kendu nahuen nien, minetzen dozen, azkania zatik hasi izan zeusten. Ziketutzen da, bera, plasteline. 15 urte edo 20 urte garren nien. Hori gaur egon nien lan hilarrien dago sartunte eskoitxearen segida. Kanpun ikusten da. Politxe da, bihar politxek urten duzten. Orduan hori txigitxeriko, gaztetariko kinzu argi, hau dala zeure bizimoduero ogibidi ez da? Da, gaur egon pregunten dozti, ez da, zer etxezu bat? Segidu pintzeten, besterik ez dakitzetzen da, segidu berroretz. Claro, dakigune askanin nintzen dut, za. Bai. Bermiokolako herri baten margolariz ezati erreza da? Bueno, nire errezen jazta. Bai. Laguntzinok ino, asko, gutu zen, gente asko portada ondoniaz. Gero beste alde batetik, Bermioko bazter desberdinetan zeure eskulturik badauz, hainbete irudi, Beko plazan, Torronteron, San Juan Portalien, Portu Sarran,
Da gero, gero musika eskolako Jose Antonio bueno, Egiana be bai. Horret ez bajo relibik. Bajo relibi Hori da. da bajo relibi. Da bestia ikusten zu, irude mentzinutan da besti. Zein je, fatxadan dauena? Gero barruen. Fatzadan dau plaka bat. Bai. Gero barrun dau Barruen eran dago, buru garrantzatu egize. bai. Horrek enkarguek intxuienien, Bai. zeure herriko udaletxetik, bai. Zer senti duzun? Joder, kristolako postasune eta zelan zangutzu, zeure buru izatez, Enrique, bai, ez zu egin desmadrerik txikeran gauze bat eta beste atartu. Ganera danak esan zin, segiduen, ero alda batera. Bai, nik uste egin, bai. Torronterokuek, Portokue. Hor lehela usan zin iru. Eta pasadazten da kalien, mendizen da asko bilen zen nauten modulen. Bazerretarrape lengu behintzat ezen dut zan batzuk. Da, harik askalin topa, da bate paino esaten zuten, zubia. Bermio ez da bakarrik eitzuzu gero. Da portu eta arrantzalik eta neskatilek gero. Bazerre zepe, bai, da. Bai, zeitzen ez da zuri ba. Joder, da nadalako eskulturek arrantzaleko teminak, ditxosoko teminak, bai, bazerretarrik amenitxak. Da, klaro, nik eru kalkulen, bai, bazerre zen bermio ez da itxeak, badien, egun de iruroge marbe bai, Claro. Bermiora parte etorre zen dien, busturi mandatik, zer da, tribizera bajatu, eta handipe bai, da... Hainbete hauso dauz bermion? Asko. Bai, da, basarri. Hausuk ez emati zei, diz. Sanpelaio ez daia, bai, besti bai. Sanpelaion zati bet. Bai, ermu bai, egun, ermun eleote zandin etxe bat edo bakarra bazarrezik. Bai, gero, hortik lepoti datorrena karretera ondotik, Arene arte. Arene, Almike, Artike, San Miguel, Agirre, San Miguel, Agarre, Arnategi, Ernaino. Pilo bat hauz, sortxiero, bai. Da orduan hori izan doztin. Jode, bazerretarra nabe, zeuzer enbilikizu. Bai, nik engoleki, bai, hori izta nire gauzi, nik hori udaletzi da, hori ordain duten da, eta mobiten dauna. Jode, bazauzaren bizu itala, bueno, egin boseto bat, dena udaletzi presenta. Hau dinoztie, da hor dako zuie, eta zeu betzaten bazuie, bante. Orduan alkatetza de altatuten zaila, beste bat onzan alkate. Dan denpora batera entzintzo, zubea egin, ze ide hona da, eta da gustatzen dozko. Orduan izun bazerretarra beku. Dagoenan fraietakoan. Politxe benetan. Di asko gustatzen dut, bai. Da ganeran atxinen, dana astuta hote zan da. Claro, bai. Joder, katokale ditzu zantza, izena bez, katokale zaten zantzagun, bai, gero jenti hasi izan dituzten astokale. Bai. Katokale da, bai. Bai. Horre kamioik eta nire lehenguzu urri arte da nozu, ardaukaz. Bai. Dezin ezatzen dagoaz, astuek kurs eta kainutako burdinetari lotute. Bai. Da guazile torre hor bete, eta ez dolako zaten da, goiko kalitatek astu. Claro, baserrezek egun da irurogei badizen, baserre bakotzatek astu bat. Bai, da fraietako hormin kontra, bai, beste mandan. Bai, danan, eskine guztitan. Adubizetik hote zan dizen, pilo bat. Bai. Hori da guentxe bai, en cuanto figurik urtetan honak, ni umetanak uraten elakon, ez niet karte zantzun, etzera. Aldabi, eta bi. Da magia, ez nahi dune, bajatu ez nahi ibili. Kuskurretik ologizatu eta hartu, dasturi moten. Horbe horrek urtetan du. Bai. Eskatu, niri kuskurre moten. Bai. Total politxe da. Hori be azkanin rekonozimiento bat, ez da? Zer horri zena. Bai, klaro, emotia etzeko, joder, bai. Zer nahi izaten gehiago, bale. Euskal Herri eta munduko hainbet tokitan be, badauze zeure irudi eta marguek. Bai. Eta lehi dute zenien pilo bat, Badibidez, Bermion izan du, Bilbo, Gernike, Ibar Lemoiz, Mundeka, Lekeitxo, Zierbenan, Durangon, Iruña, Elgoiba, Laudio. Zierbenan da dau, eskulturia Zierbenan. Bai, surferuna eta hori, ez da? Bai, eta gero, Laudion be bai, dauz beste bi. Bai. Eskulturek, Beste ikorret dinonako horria pintxu betiz. Naztata dauz, ez da? Bai, adibidez, Mexikon, Bruselasen, Barcelonan, Dublin, Londres, Milan. Kanadan be bai. Txilen, Estatu Batuetako Boise eta Chicagon, Txilen, Concepción eta Santiago. Horrek ja familikuneti, nire familitako zen kuadruka. Gurasutako zen. Bai. Da hor zelan, adibidez, Bruselaseko ero Mexikokue zer itzen zu, zelan botaten zu, zein zu zeruten, ero? Habia bin botantaz. Bai, klaro. Hemen ez da izan ondo badun ezati, bai, tramatu bitzen da. Zein mitzen zu, betetzen zuri papela, zer du hemen paketin. Hor mitzen dira, panel artistiko, haulako zer, ez.
adornoko panelak. Bai. Badie, Paneles bai, hori, badie, a fin de decorativos. cuentas, paneles decorativos, die. Baina, bueno, por ahora ez dut egin inoizeri. Bai, Kanadara begototazia bi duraldiz. Bai, leko desbarrainetara. Zemik etzan duztu di. Aita, ia, ameti deitzu do batek ikusi daula, horrek Instagram da dana botatzen Bai. dauz. Edo mundekan okintzoten irakusketi bai. Ba, ikusi da handi pasadi batzuk eta asko gustatzu, handize dela tamainu eta txikitzen balek izute, bar. Da nolako da, Kanadarako. Hain golik, bai, ni hortako nago. Gero bota dugu bandizutu ez zoten problemarik. Ez badan gauze handiren baina, ez daipa. Normalin hau tamaino manejabli izaten da. Bai. Da, gero bai aipatzekuti ez, kasinun dauen hori goe. Gero Bilboko portu autoridadien egoitzan be bai zer dako zu. Bai. Eta, bueno, leko askotan ez da. Bueno, gehiago duten hobelitzeke, hobeto biharra badatuzte zen gehiago duten hobitzeko, bai, ez ondo da. Orduan enkargu gauri jefiek itzen zu mobidu. Ada, claro, ezke bera maneketa da horrek, indiko honekaz gauzekaz, ez dakit, justo dako telefonu deitzuteko neuk eta nire ditzen zazten. Claro, azkanin sare sozialatatik eta... Bai, da aparte ez da gustaten, ez da gustaten, ez dokure ikasi. Ikasten mazun gero, bakizu segidutzen zuen. Ara izan inbidau, da emon inbidatzo zaten, da imin inbidiz gauzek ez da. Pero honek etzen doztu ez da punto. Bai, da ganera nahiko aktibue. Nik esaten dut, hau Enrique aktibu da. Neupe, segidu itzen txut. Bai, aktibu besti da. Claro, Enrique Zubia dakar. Ni tailerra pintzaten dut, besti da, ofizine besti da. Ofizineko besti da. Karo. Gauze konkretuk eskatuten txuia, holan enkargo bat itzen txuienien? Bai, normalien esaten da ikusien jabilakon, zantzute modune medizutan. Bai. Edo erakusketara baten ikusten jabilakon dorun tamaino ez dut zoi txikizarako edo antizarako, da hortik etzen diz. Aparte, que, claro, eurek eruteko gure udabie erundosti batzutan, Paris ondora be erundosti norain urtebi mundekatik. Kodaro azize, metro bateko altureko be. Da, temi bezan zen, ez duzune betzaten salduko zunik. Iruneskatu biluzik atzatan. Da, esaten dara umiek eta ikusten du horrek gauzek eta. Ez zen matrimonio gazte bat. 3 umegaz, ez umebegaz. Da, torzien hori mundekan okin naunlekora. Da, gustatzen hori kuadru. Ni ordureko nahizen urten da autobus hartzen bermerako. Bai. Da, dendakuek, inozten ditzu, Enrique, aldo zu etorri, bai, hemen autobus itzauten hau. Etorri honan zehamen dauz batzuk kuadro gudeunak. Bajatu nintzen, esan zen hori kuadro handizik gudeula. Dumiek kuadro libegire, gustatu, baina kutot ezan, zaharretzen zelan paraten gara, da umi ezer zango dori, etzien okiko hori kuadro dumik ikusten. Umi zer ikusko dira, Claro. Ez da minez duten, ez da. Da, kotzin hartun derun zuen. Gaur egunien ganera internetegaz da, erakusketatik aparte, orain arte erakusketakaz, da igual gehiago saldut izan dan, ez da? Da orain internetek zabalduin jau, pilo bat, ez da? Zabalduin jau, gitxiau salduko da behar badan, obrie, kantiadez salduko da gitxiau. Alper artistegi dugu, bai, lehen etxesan da uste dute, mutu dena, orduan ezin nengo danak, bai, espozintan asko saldut izan da. Zazue bitezan zen genera ezin ez duteko, Asko dinuzuten da, asko aurri unitxin hauen beste biharrat hartu nagoen. Zeran da prozesue lan bat itzeko? Zeran da tortzu margo bat azten zaranien? Ja, zarretzen neugen nahi enteraten. Etzen datzu gauze bat, imagen bat arrepetidu asko buruen. Tak, usta bera, ikusi, da ez daten da, ikusi, ezare kontuen duten, baina problema ikusi zu neskatilen baten, posture baten, kaja batzuk hartzen dugu, da, ikusi zu prozesua dana, gesto guztiz ez da. Bai. Bai, antza handik pelikuleko moduen, klak lotuten zu posture baten, ageratu datzu gehiago, guztain jatzu da, bera. Gesto apurrete mobidute dara. Da, konsegiten zu, gero. Azten zara, koño, ze gauze egiten, untortengo da, politxo gustako da, horrei be bai, hiltzen zara. Gustako da, bai, gehiago etzen zu, zeuri gustatzen datzu, da, azten zara beharren. Hortik datortzu inspirazioa, edo... Beste batzutan, bai, klaro, danien batematek emoten zuen zer bat, enkargo bat, segiten zu, segidu eskatuen zu, Bermioko portu, portozarra, edo beste zatizeko, orduan ara emizara. Baitzen dotena da, badan bertoko elburreko, bozetuatek dibuju, arkatzagaz, erakutsi. Zer petzaten zu hau,
esplika protezako lehitzik gaunetara, lako tipo kolorita, bainetzu bai, normalin gustatzen zoi da, bai, orduan azten zabea entzulera. Eta, ja, nik ure bauten adibidez, zeure lan bat gudonik, zer inbidau persona batek zeure lan bat gure badauen? Bueno, nebaz, komunik eta, zin maz, esan idea konkretoa badako, edo antzera zeu zer bat, asmakizun bat badako, esan, da aregaz gero nik esan zutena, etzen zat igual boseto bat dobi, da bitu, horako gozen bat eustako behatzu, edo zelekorako da, zarretzen zuen, euren etzitara. Da, non guzi milo, amulako leko baterako, da, bueno, hemen hau tamainu betorko legatzen betara, edo bestetara. Segure dauen lelau Claro, asmatu ez da leku importantia leku. Bueno, gogoratu ingo zeure web horri zetako interesanti da, politxo da, lanak ikusten diez, enriquesubia.com da web horri eta bertan dako zuen, adibidez, bertan dauzen marguek eta behaldiz erosi. Bai. Hortik ere saltu izan, askaniko gusta, bai, orain, ja urte beta esango da. Australiatik ditzu batek. Bai. Dikusi zela hor, Bermio taulan ikusi daula, kosti asko, da berak inoiz ez da urten Australiatik, bai, bera natzitzek esan ziren Euskaldunek arazunikuek. Eta asko deitzuten zola berari honek, Euskal Herrizik. Da, bat edo bi elegidu zauen, da, bota batzun ere. Gustatzen txikitzuko lako tamainuen, zer askoak da. Ari porretara, ikusi zau medizutan, da. Telefonoz gero, gaur egun ibestaule, bueno, telefonoz edo, aketzea ez konpuntizu. Bai, WhatsAppetik, gero zelan da. Gero ari beba bioien bota eta... Anedotaren bat? Anedotaren bat? Zo zera holan aipatuteko, Utsi botun ez datoz bai, Edo eskatutzu hien raruna? Raruna. Bueno, ja, baten kuadro bat saldu nauen, eta... Ez da itxezen, ez esan. Ezin badan esan, ez esan. Edo beste gauze bategaz tapatan. Ez gudo esan, ez toko esan. Ez dut inolan horretaz zer askorik. Elegiduteko badako zuen momento bat olan zein je honena? Zelan elegiduteko? Momento bat, zeure biziko momento bat elegitekotan. Ai, gusture holan honaina, vieja también son da. Gustatzen azten kanpo rutetia, total rekord antizidakot. Zuginen, nizan itzen bakarri zuteko. Eibarren biharraka bat, jasin itzen Bermion etzin biharrien, dokin daue buruz hartun de Sicilia zuen dutela. Da, bueno, ibil nitzen eure gauzek etzen, pregunteten Bilbon, Zeelan, trenak eta bar. Da, nauen Eibarren komenta beste eskolako lagun bateri. Arepe gero egun batzuk arren dinuz de, koño, da, neu aldo zuen eta, da, bueno, vale, abizo zuen gora. Zuen ginen, dio hue, eskazako itxut. Trenen zuen ginen, entaizetik, Erroman bajatu ginen, biletik irizerun da, ez da itxoran funtzionatu man horrek, lehen bileta abierto esatezan da. Hilebeterako esatezan da biletik. Da zuk horri hilien, da hor tramuen, gure gazun bajatu izan zaren Erroman, Erroman egin egun batzuk gan, doztabe tren hartu, da segiten zan zuburrutigaz. Hilebetin barrun. Bai. Da Erroman bajatu ginen, oten zan dinonek albergues juveniles. Esate zan dine, hotel tipoko motelak edo, zerak. Gazteintzako. Da karrentega erakutsi izan zu, eta aregaz. Da hor, Erromako esan zen, olimpiadatan onzien hotelak, deportistak entzi. Claro, akabazan indana, hotelak ero zaitekin nondik atara da, bueno, horretako biltzin. Bajatu ginen trenien, botien puntera esaten duen, italiako botien puntera. Da, angero trena sartu duzkoen kanguru baten, barko baten. Bagoi danak, tak, sartu duen. Siciliara pasa, ostabe beste lokomotora batek atara ostabe barrotik eta ruti segidu, Palermora. Da, horra zuteko zan da, etna zentu biule volkana eta, bueno, jo ginen, hartu duen tren bat eta ja ginen Sirakusa da kapitala Siciliako. Dandau Catania. Da, Cataniatik esplika osko, jo mizuie, imagine, Bermeotik Mainure, autobusen. Da, handik eroia soilubera. Etnara, zuez, funikula grazioan dio horre bestiek, funikularroak
Ez telezia behik, teleferiko. Teleferikue. Horregunien aixi edon zanela dauela eta esan duzkun teleferiko ez da funtzionaten. Dauz orain, Land Rover batzu preparata tetzo altuaz, hor zuteko. Bertarako orarte zari izeten, apuro berau, han bajatun bizue, da gero ja oinez, zer bateaz, gia bateaz. Da bueno, enbiarren juen detorri, ide vuelta bi hartun duen bat, juen detorri, da beste bajadie, oinez niken dagoen. Eta apuro torreaz beba horreteko. Nietzako hori izan zen momento ederrena. Bertan kraterren onitzen onginen nien, ondo edertu. Kaiek urte izan dago, haren kontok ibizan zuz, itxoso gaizke bota zantzun, karta zantzun, beneno guztize. Total, que gero ja ni oinez bajatuten, ordu bitxar ditardan hau, lagunen jaliaten. Bai, neure buru guztian di bajatuten, bakarrik, zaratia zeniza hautzen gani dana oinetak guketzen oztina, krorrak, bai, no bakarrik, besterik ez da entzutezan, txoriri pezebez, horitako buru sartunde, bai, topera. Zemio zan nien, matezen hauten da hori matrikulioten zena, estudiantek izuten dira lekutara. Bai. Horan tokadatzen italiara. Erasmusen. Tokadatzen, zelan dizena, kasinora. Kasino. Desan notzatzo. Egunen baten igual kuadraten batzu, zubibe taula edo lagunen batzuk zeusaritzezen jente taldeku, Sicilia, apunte, da zun Sicilia. Da Sicilia jabazu zen, aleginekin, enna da izeteko. Alako atentetxun jo telefon, eta haulan jente batzutu zara neue banuen. Batzuen, da probetza, ze flipengo zute. Alan gero, etorzean da, hosti bere posa guzen. Baina, neuke zera dakotena buru, neure lekutatik hau izan zen, elegantin. Eta, bueno, dana ez da, esango zen errez, ez da? Zelan errez? Zure bizi zen? Zin nahi keja, Ez. Ez. Horretaz neiko ondotartan hau. Dinoten neure biharran da, gero beste gauzatxua politik ez da, ja, beste kontu batzutiz. Oken zu sustuek eta sustu baino gehiago bete hor. Horre, zaharretzen petzaten zu, bueno, zuk hartun zu, bestatzuk ondio gehiago hartun da ez da. Bai. Taipa, zer zango zupa. Haren beste ez tozti egin irite, bueno, feliz. Kulture mailan zelan ikusten zu Bermio? Ez que, ni galdutzen nahi gaur egunien, claro, ni neuriaz konponduten nahi, eta badaki nondin nunda zergu duten. Bai. Bai, gaur egunin daulez, hain kulturia esatuten dana edo deitzuten datzuna, da hain handize, hain amplio orain gaur egunien, lenguaz konparata. Bai. Galdutzen nahi, ez dakit esaten, nik uste dut piso gitxea ulez dakola kulturik gaur egunien. Bai, kambio leko gehiautera jaten da, edo jente gehiago atrebiten da lanetzen kultura. Disiplina gehiago dauzelakon, ero gauza gehiago zentuten dauzelakon. Bai, nik uste dut sakon hauek lehen esan dela sakon hauek. Gauze bakotzak etxesan daunak etxesan daula, igual gehiago impliketa eta zer gehiago imintze. Bai, implikazio falti be. Nik uste dut bai. Bai, badago. Nik hori, eske ez da itxe espliketen bai, uste dut talako gauza bat dela. Bai, implikazio falti dauz, eta beste unin behamen nonoke komenta da hori, bardin. Bai. Eta ez da ipadan, klaro, ez que imagine pintzure bari fotografu da, ez da? Gaur egunin fotografizek imitzen zuen erakusketa bat, igual jentazko beste izatzu zugu, danok etzen dure zara argazizek, danotak igualtzen. Danokara artistek. Danokara artistek. Ordu, klaro, baliatzen da momentu bat, imitzen dago batek eta, bueno, ondongo da. Ez da zuten, ez da impliketen ikusten be, edo zetuten be. Errazeiz edakulak ondana, ez da? Nik uste du baitz. Eta barro eta arte elkartie, zer da zuretzako? Hombre, nik orain gaur egunin nahi biltzen, biharri nabilako bat jontzut, ez dut, usten bek itxitzen kalera. Bai, Bermion esan da, bai, ontsek, apoio handize jentintzako. Referente bat, Bermion funtzionaten da honen dino, beste lego batzutan behon diez, ez Bermiokon beste intxarragaz, Bermion asko gintzeu, baina horretak, bai, Bermion hori funtzionaten da, eta, klaro, jente impliketzen da, bai, handauzenak biarratzen da, eta...
konbidatu guztizeri, galdera bardinek itxentzatie gitxe gora bera, ez da, momentu baten. Eta arroz hausen zozer, adibidez? Arro, Bai. lanen bat guztuen. Ero, bardin jezetan, Bueno, nau arro, orduan denporan nauen ulertutan izan, interneten izan, bai. Aitxegaz, hasi nintzen nire 14 urtegaz, zuzora. Bai. Orduen ezetuiko gauzek eta ikasiko gauzek eta zahartzen etorten azte burure. Da nitzak hori da, aberaztasun inkreibili. Azkanin... Emozionatzen nahi hotzen bensegida. Gauze simplik, Bai, azkanin, ez da? bai. Ezetu duten gauzek ez ezagutzen, bakarruen investizenak ez da. Bateleruek, txibizetan hiltze izan dira. Bai. Hori bezetu duzut, aitxeaz itxosaz ukeran, gudien urte desan dugu, iseko lauretako gultan, zeire baino lauteko kalan. Da, zaharretzen aitxeekia, bizperan. Nue fulan noine, da, esan giltzen moteko zerakua, biberokue, ropiola zinok izan dinari, bibero handizik, flotan, baltzak, kajoi bateaz. Da, urtekeran hartzatik, joen ara, igirik handaue, da, erredinaz, atara txibize bat, zaharratu duten. Aurre gauzek, da, gatzibizik gero, aitzea zelan preparaten, pelenkaketzen, amune imitzeko, eta gaur egun ingana lebatzetan bestetzen hori horrein urtaskorik. Lehen esaten zan da, amo bateaz bakarrik. Amo bat, lebatza bat atrapateko. Lapaizo guztizie, bota ustabe. Bai. Da, horre momento guztiziek eta baten susto handizio hartun dube bai. Zer esan gotzupa? Gero aitzegaz txirritzera bai, txigotak etzen. Txikotzak ekoetxe esan du. Zaldu desan duz, bai ekoetxe esan du, errotatan areke aiztebizek arrotzak eta saltzin Bai. Haren parien bai eskarretara mendizen txirritzek. Talan ondalaku, honet zon jaudegi zarra naizek eta. Aitzea zorre gauze ikasten. Claro, han momentuen azarratuten kabron eta, porque lagune domeka goizailega eta soilu bera duzela eta. Da, bueno, bizarra soilu bera nu, da, Enrique Asizu, bizarra urten enbidu txikote, txirritzea zu bidu txiko batzuk etzen enkargu dut eta da. Bai, gero, orain, ez da honin hori mundu guztiz, ez da nien existiten, da dino zuzuko kinzule, suertiok izu. Orduan momentu ez bai, suertiok izu. Ez etuti hori horre biharrak etzen da, hori mundue, aurraren nago oso pozik. Eta amaitzu bako zozer, erotua jibotazu zozetan, inoiz? Ez, nitzak guntzek hau, nire pintxuri eta eskulturia. Eskulturi pasan dena da, claro, ez da pintxuri lezu, pintxuri gele izu eta gorde, esponi du plegata gorde, bai, claro. Errezago. Zuk eskultuak ez zuen, eskulturi batek horlaku, fundizinun, diro pasada bata, ezin zu egin. Txikize bai eliz guztine, daloko gauze bai eliz, da hasi mikotetzen, zartzen ideako gitzen die, da espazu ataten apurretan koizea txikizen aurrera, bete dutzen datzuz barruen, da txarto pasaten. Bai, ez dako handi bet, hori finantziazio... Claro, horre enkargu zen, udaletxin. Niko orain hartu udaletxin esan da. Honek handizek, Bai. Bai laudiokue, zierbenakue eta barnekue. Bai, zierbenakunik ikusi nagoen egun baten, Bertan ozine? Bai, da, geratu nahi zen, ilusin injozten, da, esan dut, joder, politxe ganera. Hor sartu dauen umieruten duna haitxe da. Bai. Ama, emakumie da surfeko bai, eta hori da, daruna. Bai. Probete, betiko zeran jeusi barik. Bai. Da, guztain azten hori diokin hauena eta esan, haunetara planako. Guztazan, guztatu. Politxe da, bai, benetan. Da, mutu zara sosegaz? Kalien gitxe ubiltxigaz, kalien gitxe ubilban itzen, da, nintzen estudize de pintzeten, nunca zuen hobeto, bai, bueno, uste dut anateko izaten da. Aspaldi hori ez dut urteten, horretxik esan dolen gero, eta geiz dago agarraten dago une biharrak. Dabe bai, imagineten nahi, zemata gehiago ikasten zu, da zeuk ikusten zu resultaue ikasten zauzena. Beste gauza batzutan igual ezin zu, beste gautan futbol amazabitzez, zemate urtikaz, gerotu bajo. Hemen alderantziz da. Dorduen topataten zan arte fizikamente ondo, eta segidu zen dut, eta guztu, total guztu. Idea barretzekaz, beti nabile, ez da noiz asko nahi, bai, azitxe banau. Figurik usatzen ez da asko.
bai tamaino handizetan. Orduan zeusaren jote, askorik ez, 2 metroko alturekuen. Gorputzek emakumenak biloizik, bai beste, zer zantupa, kubismo bat, Matiz da Picasso nazte baterako gauza bat. Asko gustatzen ez, dondoto baten nahi negu horrek, horako figurek etzen, detaileek, itzikuek. Bai, egudotena da hor imprimia du emakumine problematiki, bai, kapazat izelako guaino gauzek egin dakizilako danaitzen, gupaino eto sarritzen, da gero gaur egun ikusten dena bai futbolan, pelotaka, danatan, arremuen, horrek asko postu nago. Da, aurre gauzek guztako ligatez plazma. Dorduen, azikatan ideo gentzope ez dutaka horretarako. Usan dut ibini, figure batzuk dauzenak atzatan, arrebolatan ezatez, biloizik euskil hartzien, disfruteten, dalbuen, espetadorik pentsateko moduen, horrek eurek neskak, portuen biharrien, atune geruten, tandarrez, lan ibiltzen zan. Pasatan orain gaur egun nauri ez dago. Besti bai badau, bai, hori biharra lengue, amen, ez dago, ez dago gatan zoritzarrez bai. Bai, amen ibiltzen zan moduen eskantilek eta ezin ez dutekua. Bai, galduin jasko, ez da? Ez da lehenko biharra, bai, zareginek Europa okartute, makurtute biltzen diez, bai, gero bestik ikusti, zarretzen ere, zareginek esatezan dio, bai, neskatil. Da, bokartak eta atunek eskilaratik, gura eskilaratik bera, da, gaur egunin pentsaten zu da jozu, idea bat zeutako zuen hori, ez da pasaulan. Bai, laoste izan da, Bai. Ez amen bakarrik, klaro. Bueno, bai, gukameku dakigu. Bai. Geu ikusi dune. Nire moten doz penazko, kuadrotzue pintzen hauen, da, ontsa egin joteste bat antzekuen. Zelan, bokaleko moli. Bai. Barometru getu izan dileko. Bai. Handi pasatenai, gitzitzen, total gitzi. Ze pasatenen bakotzeko moten doztalako embarkazioen zudizek ikusten di, ez da ikusten inorro egizeko, zarretxe zeu bakarri molien araz banaiz. Da, akordatan lehen, ze Kristo esan dezan hor, bai kofradien aurrian, da bai hor, da bai barrun, bai portozarra. Otezan movimientuen. Hori kuadroen jotena, lauen urrengoen ekarro baterako, noren jot beste bat antzeko etxiki jauen. Ikusten den embarkazioen lehen nota esan digun, alkarren ganin parata bate hori bestik itxarroten noizkenduko bat, eta txakurrek urteten dabe, arrantzalik izonak atunek ataten, neskatilek atunek makortu tarra, dantarra zeruten ostare kofradia, eta hauri bizi moduen. Bai. Hauri gauzie. Baten erakusket, hori izan zen, eskulture bat ikusi hauen, zelan da, nahi ba. Idazlie, muntekarra zelan da. Idazlie, edorta. Edorta, Jimenez. Arek idatzin zain jozten, da, ez dut topaten bera, berak letratan imizauen ikusten dutena pintzeti mini. Embarkazioen zaratak, txakurrek hauzik, neskatilek, haintu aurtek apartak, haindu etorria beste. Hauri. Hauri da botatzen da faltaz gaur egunin bermean. Bai, hauri. Da, esaten du hori, turistek gaur egunien, onbaletxeke modu bet. Lastar esango da, modu hori etxeko modu bet. Non alako kazarra bateri, da portun ikusi da repente a mobidi, Bai. Eske, impresionanti izaten da. Sustuaz iriko litzek. Bai, ikusten zurain. Pasada bata. Da, klaro, handik, nik hau jokin dut errestazune. Kordole jokin zan duen kasinu behien. Hori mobidentu beti ikusi dut. Bai. Mitarik. Gero neu baitxega zapuru beti itxosura. Bai, segidu nahu non nio ikusten hori. Lagune batzuk arrantzarik eto da. Doruen horrek nire neiku errez urteten hostia. Bueno, apur bete zera gu izango ni. Errestasunako batzutan konsegiteko posturek, eskatilek, arrantzalik eurek, ataten, biharri du movimintun. Daitzen da zerrez, nik uste du bai asko ikusi dutelako. Zarritzen... Bai, burundako zuzen irudizetizelako. Bera gizona, Andrie, dauena etzen hori biharra, berak ez da ikusten hori. Bai, zeuko ikusten zu. Berak ez da ikusten beran burua, zeuko ikusten zua. Da geratuten dut hori buruen. Bai. Da, konsegi dutzen duten ikustu baitzen, iku ondo horrek movimentu biharranak eta portoko hausie. Da, klaro, horretxik orain, zuez orain, da, batxako horako nik ezebe, da,
Bai, hau, zozer faltie topatzen zu, ezta? Bai. Bueno, badakizu zerena da, bai. Bai. Asmaitzen da, falta bat. Ba, etzen dugu gauze bat, tristezi, joda, klaro, gehi gusten zutanak, enbarkazionak. Da, useine bai, falta. Useine, arrainu useine lote zana. Arrainu useine ez dut, arrainu useine itxizu. Da, kresel useine eta dana. Kresela. Bai, hori falta itzen da. Nia Ibarretik etortzen itzen intrenien. Munteka mandara llega eta ja, asmatzen zen. Izate zamazan kostera zazu, ni zapatutan etzera etortzen zen itzen. Da, domeka gauni gaztelena narantz, Ibarrera, 3 urte nagunan. Da, jo, eliak eran, eta gana esatez bazan ambienteko sasoie, Nik esatez, jalia nahi bermea. Jode. Eta orain holan aldatute, gure herriko oitxurero tradizioren bat, zein gustatzen datzu? Tradizioen? Bai. Gehien gustatzen datzu nezeuri, Ez da kosetan esan zai egun bet. Bai. Tradizioen. Madaren egun ez da gustatzen. Ez? Ez, asko osatu zen. Lehen laue bai, lehen esan zuten mogolio egon zen, bai. Harrik, kanpotik etor zen hiru, eta esku mondataz, pasa barru, eta nikan be, pasa egun nerelako, neu zuen enbarkazio batera. Geure kordelezetik astat esan daun batena. Da, txau, kanpora. Urten enbarkazio dituzta gaune, kofradizien aurrin. Dago, eta nantzatozak, kanpoko bilbotarak edo. Dari, eskotik agarra eta barru pasaten da. Da, lehen pregunta solako zeuzer pasazten, hau bai. Betetu xabien, jenti eta tal, da, urtetekoa, klaro, bitera barra eta aurreko txikota. Zatoke tribulazioako bat aurrera, da ni molen, penigaz da, inbitziaz. Da, nioz da, gia, txau, hau txikota, herrie. Da, ez da, kontestan utzan. Hare izan. Ez berba gogorra esan. Zaiar zazu, zaitziz. Ondi jo nioz da gaur aitzota dugu txikota. Ondora zuzeiz izanen. Da, bauri. Da, ez da ipa, zein esango litxik da. Ja, euskaretzen da lon dino neiku bermiun. Dino neiku ez talako askoetzen dana. Lehen askoetzen izan da. Da ez da bakarrik kanpotik jente barrez etornarako, sino geukitzi durako etzi. Bai, bueno, jopatzen dute besteleko atzutan baina nigoto gauzela, eta jente asko dago interesa eta segidun bidela, eta bine bidule. Bestuen esan daue, gonbidatu batek esan zauen jai egun bet, esan zauen, gauzela prest, beti, itzeko. Bueno. Herri moduen, ez da? Bai, hori bai. Zeuzer, jenti beti dago hemen arrezen zeuzeratzen. Da ni asko nahi enteraten gaur egunin. Bai, gero holan papela profetuko eta ikusten zuen kartela edo zikoño. Hau neku gabe hauekin, hau metxe, hamepesti taldi hau negaz da. Bai, movimentoko jonti. Geldik ez tentia hoinak egun. Pertsona referente bat, ez da kosetan esan famosua, Pertsona referenti. Bate, persona referenti batez, lehen esan dutena, arek antrak, bermeok antrak. Ikusten zanzunek, umiekaz, tripigaz aurdudun, da arraine batzien, da kaja batzien, da kristolako tripigaz, biharrien topera, aurri jenti. Ez duk horrezan horreaz orain hori estabil ezetzen. Ez, bai, haren antran kapazidadi. Kapazidadi opin jauinaz, eta gazkain neurri izan diz, bapora erut izan dauinak, ez da? Bai. Egiz hori. Amets bat? Da ez gorputze pekana petzatzen zuen, koño, biharraskotzeko imagina ditzen zera, biharraskotzen da personago ez dut handizu. Bai. Ikusten zuen antra batzuk, gorputze eskazegu eta da, hau, la leche, nundi guzti da, tiretu kajari eta karruri eta hauri. Baserri zen bebai, baserri maletizan asko biltzen nahi, da nik uste zuen batzuk bedar zerakaz, kargakaz, dame parata eta lepogen imotzarakaz da. Hauri. Gaur egon ez da ikusten zorionez behar badan, Gaur egon besteleko atzutan dago. Amets bat? Segiti beste eguntapik urte arte pintzeten. Segiti haulan. Eta sobre denpora librien, zer guzen gatzu
Bueno, zuten nahi batzutan lagunik ez begustan da aztoti, bai, esan duzti, kuadriletik kanpora gotako nahila. Nahilako bajatuten zapatutan txikitu, ezke nahi bajatut, hazin bidut etzen hori. Bai, ostantzen guztan da aztazko gudien, nolan, gure otzotzoz ez daun arte baritzatzen, goizetik izun, da bainotzu hartu, arrainek ikusi gafak eta tubo eruten dut, eta etxera jaten zara gultan. Ordu bete eskasetzen dut, entre bajatut dizen. Da, egunerako gero baliotzen dugu, goizerik hartu zune, freskuri eta purbete ejerzidun zune. Da gero beste da, mendire dutik ikusten dut. Bakarrik, albada bakarrik. Toki bet, haulan, zeure tokitxue, Bermiokue? Tokitxu baino toki amplio da. Da, zelan da, ganeko landa, kanon. Handitago bizti Bermiona. Hada, nitzako da, edarren dauen leku bat. Bizte elegantia da. Arek berde danak bajatuten hausuek lehen duzan duzunak, danak ez diz ikusten, bai hauso batzukan euren erreke tartien. Bai, San Miguel da. Dare, baserrizek, da gero itxosuan zabal izarroto goño, ezke da... Eta egunien desberdine? Beti desberdine. Ezta? Udie, ez udie dalako, udien bertan be, laino gehiago da, gutxiago da, segun zer duden. Arrazaldi badan, goño nemoten zunin, areka argitzasunek zuten imitzen dauna, eta totaleku da. Itxo santarra badauen, bare badauen. Beti da kanbizu, beti da kanbizu. Bai, argi diferentie, ezta? Desberdine. Eta margotuteko toki bet, Bermion? Pintxaetxeko bera? Bai. Hauri berori. Berori be, bai. Bai. Berba bat bermiotarrez? Kikuke. Kikuke. Edo kikunbera be, bai. Kikunbera be, bai. Bueno, kikunbera baino guk esaten esan du, esan da? Kikimera. Kikimera. Gukumetan esaten zuen kikimera. Kikimera. Gero kikunbera, be, bai. Kikunbera txaletan izena hori da, bai. Kikuke. Kikuke, politxe da, bai. Kikuke. Esakera bate Bermiokue? Jodite, Montekako lorurez. Horretxe dantzule. Arekantik aitzetu duzu. Bai. Eta liburu bet, holan errekomendateko ero lehiduten zauzena? Sapiens. Sapiens. Bai. Da beste ata dauna behina jakoten itxagarana. Ez dago, eta irakurri behar itakot. Artundu dago, bai. Sapiens hori esaran da, judizu da beraz da. Judutarra da. Bai, tonia. Ez dut ikusten hosti beta. Bai, H.A. Harari. Harari. Sapiens. Historia apurbetez kompletu umenaldi daina. Zelan azizien religioek, politikek, taldiek, arrizek. Total, ulertuteko gaur eguneko gauzepe asko arrizu. Gaur eguneko nastie. Bai. Ez que orain atadolako bera bigarren tomo bat da inteligentzia artifiziala erarte. Horin bigarren zati. Orduan zatagarra jurri, komplikatu zango. Hau eitzen duen galderie gure basun ez erantzun, bale? Esaten doztie pregunta trampa tala. Ia, non dagoten. Denpori hartzerantze botateko aukerie okinezketero, zozer aldatuko zen duen? Lokan bize? Lehen esan duten, atemporak gehiago erabili untxeketzen duten biharren. Bermio berbi ezakeran, zer datortzu burure? Lehen esatezan gehiago da barretxe esan duztien familikuk eta baserrezen Andrien familik eta esatezan hori. Bermio derra. Hori lehen asko entzut dezan da. Bai. Autobusen etorri izan zine, mediku, Bilbotik. Gente honek, trename bai, honek garnikera zuten zan, karraine saltzin da. Bai. Miakortan Ibarretik urten da, Amorebetan sartun trenien, da ja zurun bilotzu, zaten, Bermio bidin da. Bai, beste tramuen, gente bizilago, bajua berrentzen da. Ja, Amorebetan sartun desatezan da, ja, binti. Gerrengen sartu esan dinonek, aurben, eta aurben da, alagoaten, aliagak era, ja, alfa aspire, eta aurra. Hemen, gure Bermio derra, izan bari gente izan duen. Da, benetan nik algaz amate zan nuke, bai, Da, Ibarretik etorritzen, ez, nube horretik, bai, Eta heldukeran Bermiora, non ondik, besta itxero, soiubetik, ero mundekabidetik, ero bakizumandatik, ikusikeran herrize, zer datortzu burure. Hauri berori. Berori. Bermio derra. Proiektu barriren batero badako zu buruan? Hau txelen komenta hotena, hau emakumin
handitik, hori kompleju da, claro, pasatena kompleju da en cuanto gero ez dako zulen noni minik. Baina, bueno, Claro. pentsatena da egin, gorde aldatu nerte gorde, incluso zelan pintxe honai pentsaten, zelan da lientzuek, bastidor bakuek, telan pintxe, torretela gero, plegatzen dikro, telik ez dako zerik. 10 zentimetro baten bain bete telak abiten dut. Bai. Tamainu eba, ja habitazinutan, garajien begordo lehizuz, de goitxi bera. Non itzen zuen, non margolduten zuen? Lehen garajien, Bai, da orain etzien. etxin itzen zuen. Bai, Zeran, zu kuarto bate bertara. Bai. bertarako. Bai, hobeto, etzin be, Andri goteko, tranquilo goteko, garajin ganera, claro, neguen hotza da, Bai. aunque mitxan zeuzen, biztute. Bai, leko sarratu da. Eta etzin bat zeuzen beti itzen zu egiri, aidate duzen zu. Eta gero zeuz tranquilo, relajago. Pasaten da bai, lehen garajien da, intzaten zanen noblegra. Dorainea urte, nik urte txutia itxin nagoen noblegue. Zean garajien imagine, noblegue aguarra zaren aztatzen zu. Eurepe kimiki dako totale, tremendu gogorra. Adana tragaten, nego uste nahi padez. Dorain izan dut akriliku ureokinik eran, Bai. okiko da horrepe euren estipiente gogorrak. Bai, bueno, jan ez uzel ez etzen da bakarrik euren usein eta botaten dauen euren aromak edo gauzak. Bai, bueno, urea zibilik eran beste gauza bat. Etxin bestaz maten useinik, da posina gorrez. Zeran firmoten zu marguek? Lehen kontazu hori? Bai. Bueno, zubia, eta etzen dute maitxuk eran, bajatu, zubi betegin, Bai. eta ikusta goratzen, orduan geratzen da zubian azpizen. Dan zubizen, mitzen dut 14, Bai. 14 dugu. Bai, politxe. Bai, bizat, eske zubia elordui da, honai pentsaten be, imitzi zubia elordui be. Ze total ez da, berba, batzutan da bageda di, fermento gorduen, entzul eskuadru be, hainbetarinen kentuzta. Bai, bueno, hori da, 14. Bueno, ja amaitxutera zumbitu denpori baduta. Eta amaitxuteko, zeure gusten hartzun kanta bategaz eingu, zein legiten zu? Lehen esan dutena be, Bai. Lagoana, mikilikik. Bai, beste bat esan zu. Hori besti, zerana, Bai, amaitxuteko. Atahualpa yupankina, Bai. Coplas del payador perseguido. Bai, hori mingu, Bai, amaitxuteko. Asko gustako egite. Bale. Eta geu behamen gustora ongara zeugaz berbetan, eskerrik asko geure Zeu. konbidapena hartutik gaitxik, eta Zeu. hona etortik gaitxik, berbetan. Eta bueno, ikusko gara hortik. Amaitxu inbidu, zerako denpori esan dugun moduen badue, eta eskerrik asko etortik gaitxik benetan, Enrique. Eta horren gora arte. Santzu zeu hori, eskarrak. Gaurko bermiotarra entzun zuie. Enrique Zubia, elordui. Eta gu, bagu ez, urrun hortar arte, beran kantigaz. Atahualpa y Yupanquiren Coplas de Payador Perseguido. Ai, txartu idatzi dut. Eske, eurek payador deitu dute, bertzolari bertzu, poemak. Bai. Poemak etzen dagoen genti. Bueno, beraz gratuten gara. Eta eskerrik Entzulei, asko, entzungo. eta entzungu, bai, ointxek entzungu. Venga, Enrique, eskerrik asko eta urrun gora arte. Venga, ba. Con permiso voy a adentrar aunque no soy convidado, pero en mi pago un asao no es de nadie y es de todos. Yo voy a cantar a mi modo después que haya churrasqueado. Yo sé que muchos dirán que peco de atrevimiento si largo mi pensamiento pa'l rumbo que ya elegí, pero siempre he sido así galopeador contra el viento. Eso lo llevo en la sangre de mi tatarabuelo. Gente de pata en el suelo fueron mis antepasados, criollos de 4 provincias y con indios misturados. Mi abuelo fue carretero, mi tata fue domador. Nunca se buscó doctor, pues se curaban con yuyos o escuchando los murmullos de un estilo de mi flor.
Como buen rancho paisano nunca faltó una encordada, de esas que parecen nada, pero que son sonadoras, según el canto y la hora que daba el alma sobada. Mi tata era sabedor por lo mucho que ha rodado, y después que había cantado destemplaba cuarta y prima, y le echaba un poncho encima pa' que no hable demasiado. La sangre tiene razones que hacen engordar las venas. Pena sobre pena y pena hacen que uno pegue el grito. La arena es un puñadito, pero hay montañas de arena. No sé si mi canto es lindo o si saldrá medio triste. Nunca fui zorzal, ni existe plumaje más ordinario. Yo soy pájaro corsario que no conoce el alpiste. Vuelo porque no me arrastro, que el arrastrarse es la ruina. Anido en árbol de espina lo mismo que en cordillera, sin escuchar las onceras del que vuela lo gallina. No me arrimo así nomás a los jardines floridos, sin querer vivo al vertido pa' no pisar el palito. Hay pájaros que solitos se entrampan por presumidos. Aunque mucho he padecido, no me engrilla la prudencia. Es una falsa experiencia vivir temblándole a todo. Cada cual tiene su modo, la rebelión es mi esencia. Yo soy de los del montón, no soy flor de invernadero. Soy como el trébol campero, crezco sin hacer barullo. Me aprieto contra los yuyos y así lo aguanto al pampero. Acostumbrado a las sierras yo nunca me sé marear, y si me siento a lavar me voy yendo despacito, pero aquel que es compadrito paga para hacerse nombrar. Si alguien me dice señor, agradezco el homenaje, mas soy gaucho entre el gauchaje y soy nada entre los sabios, y son pa' mí los agravios que le hagan al paisanaje. La vanidad es yuyo malo que envenena toda huerta. Es preciso estar alerta manejando el asadón, pero no falta el varón que la riega hasta en su puerta. El trabajo es cosa buena, es lo mejor de la vida, pero la vida es perdida trabajando en campo ajeno. Unos trabajan de trueno y es para otros la llovida. Trabajé en una cantera de piedritas de afilar. 40 sabían pagar por cada piedra pulida y era 6 pesos vendida en eso del negociar. Apenas el sol salía ya andaba los martillazos y entre dos a los abrazos con los tamaños piegrones, y por esos moldejones las manos hechas pedazos. Otra vez fui panadero, hachero en un quebrachal, he cargado bloques de sal y también he pelado cañas y un puñado de otras hazañas pa' mi bien o pa' mi mal. Buscando de desasnarme, fui pinche de escribanía, la letra chiquita hacía pa' no malgastar sellao, y era también apretado el sueldo que recibía. Cansado de tantas miserias,
Me largué pa'l Tucumán, la Pacho, Aliso, Arrayán y Hacha con los algarrobos. Por 2.50 era robo pa' que uno tenga ese afán. Sin estar fijo en un lado, a toda labor le hacía. Y así sucedió que un día que andaba de venteveo, me topé con un arreo que dende Salta venía. Me picó ganas de andar y apalabré al capataz. Y así de golpe nomás el hombre me preguntó, ¿tiene mula? ¿Cómo no?, le dije. Y hambre de más. A la semana de aquello repechaba cordilleras, faldas, cuestas y laderas, siempre pa'l lado del poniente, bebiendo agua de virtiente y aguantando las soleras. Tal vez otro habrá rodado tanto como he rodado yo, y le juro, créamelo, que he visto tanta pobreza que yo pensé con tristeza, Dios por aquí no pasó. Se nos despeñó una vaca a causa de la cerrazón y nos pilló la oración cuereando y haciendo asau. Desde ese día, cuñado, se me gastó mi facón. Me sacudí las escarchas cuando bajé de los Andes y anduve en estancias grandes cuidando unos parejeros, trompeta, tapa y sombrero, pero para los peones de Andes. El estanciero tenía también sus cañaverales y en los tiempos otoñales juntábamos los andrajos y nos íbamos para abajo dejando los pedregales. Allí nos amontonaban en lote con otros criollos. Cada cual buscaba un hoyo ande quinchar su guarida y pasábamos la vida rigoreados y sin apoyo. Faltar no faltaba nada, vino, café y alpargata. Si habré revoleado las patas en gatos y chacareras, recién la cosa era fiera al ir a cobrar las latas. Qué vida más despareja, todo es ruindad y patraña. Pelar caña es hazaña del que nació pa'l rigor. Allá había un solo dulzor y estaba dentro de la caña. Era un consuelo pa'l pobre andar gediendo a vinacho, hombres grandes y muchachos, como malditos en vida, esclavos de la bebida, se la pasaban borrachos. Tristes domingos del surco, los que yo he visto y vivido, desparramados y dormidos en la arena amanecían, a lo mejor soñarían con la muerte o el olvido. Riojanos y santiagueños, salteños y tucumanos, con el machete en la mano revolteaban cañas maduras, pasando las amarguras y aguantando como hermanos. Rancho techau con maloja, vivienda del pelador. En medio de ese rigor no faltaba una vihuela con que el pobre se consuela cantando coplas de amor. Yo también que dende chango unido al canto crecí, más de un barato pedí y para los peones cantaba, lo que a ellos les pasaba también me pasaba a mí. Cuando yo aprendí a cantar, armaba con poco rollo
Y en la orilla de un arroyo, bajo las ramas de un sauce, crecí mirando en el cauce mis sueños de pobre criollo. Cuando sentí una alegría, cuando el dolor me golpeó, cuando una duda mordió mi corazón de paisano, desde el fondo de los llanos vino un canto y me curó. En esos tiempos pasaban cosas que no pasan ya. Cada cual tenía un cantar o copla de anochecida, formas de curar la herida que sangra en el trajinar. Algunos cantaban bien, otros pobres más o menos, mas no eran cantos ajenos, aunque marca no tenían, y todos se entretenían guitarreando hasta el desvelo. Por ahí se allegaba un maestro de esos puebleros letrados, juntaba tropa y verseados que iban después a un libraco, y el hombre forraba el saco con lo que otros han pensado. Los peones formaban versos con sus antiguos dolores. Después vienen los señores con un cuaderno en la mano, copian el canto paisano y presumen de escritores. El criollo cuida su flete, su guitarra y su mujer. Siente que enfrenta un deber cada vez que da la mano, y aunque pa' todo es vaquiano, solo el canto ha de perder. Coplas que lo acompañaron en las quebradas desiertas, aroma de flores muertas y de patriadas vividas, fueron la luz encendida para sus noches despiertas. Se aflige si se le pierde un bozal, un maniador, pero no siente furor si al escucharle una trova viene un pueblero y le roba su mejor canto de amor. De seguro, si uno piensa, le halla el nudo a la madeja, porque la copla más vieja como la raíz de la vida tiene el alma por guarida, que es donde anidan las quejas. Por eso el hombre al cantar con emoción verdadera echa su pena pa' afuera pa' que la lleven los vientos, y así siquiera un momento se alivia su embichadera. No es que no ame a su trova ni que desprecie su canto, es como cuando un quebranto en la noche de los llanos hace aflojar al paisano y el viento le lleva el canto. En asuntos del cantar, la vida nos va enseñando que solo se va volando la copla que es livianita. Siempre caza palomitas cualquiera que anda cazando. Pero si el canto es protesta contra la ley del patrón, se arrastra de peón a peón en un profundo murmullo y marcha al ras de los yuyos como chasqui en un malón. Se pueden perder 1000 trovas, ande se canten quereres, versos de dicha, placeres, carreras y diversiones, suspiros de corazones y líricos padeceres. Pero si la copla cuenta del paisanaje la historia, ande el peón voltea la noria de las miserias sufridas, esa se queda prendida como abrojo en la memoria. Lo que nos hizo dichoso tal vez se pueda olvidar. Los años en su pasar mudarán los pensamientos, pero angustias y tormentos son marcas que han de durar.
estas cosas que yo pienso no salen por ocurrencia. Para formar mi experiencia yo masco antes de tragar. Ha sido largo el rodar de ande saqué la advertencia. Si uno pulsa la guitarra para cantar cosas de amor, de potros, de domador, de la sierra y las estrellas, dicen qué cosa más bella si canta que es un primor. Pero si uno como fierro por ahí se larga opinando, el pobre se va acercando con las orejas alertas y el rico bicha la puerta y se aleja reculando. Debe trazar bien su melga quien se tenga por cantor, porque solo el impostor se acomoda en toda huella, que elija una sola estrella quien quiera ser sembrador. En el trance de elegir, que mire el hombre pa' dentro, ande se hacen los encuentros de pensares y sentires, después que tiran de tire con la conciencia por centro. Hay diferentes montones, unos grandes, otros chicos. Si va pa'l montón del rico el pobre que piensa poco, detrás de los equivocos se vienen los perjudicos. Yo vengo de muy abajo y muy arriba no estoy. Al pobre mi canto doy y así lo paso contento, porque estoy en mi elemento y ahí valgo por lo que soy. Si alguna vuelta he cantado ante panzudos patrones, he picañado las razones profundas del pobrerío. Yo no traiciono a los míos por palmas ni patacones. Aunque canto en todo rumbo, tengo un rumbo preferido. Siempre canté estremecido las penas del paisanaje, la explotación y el ultraje de mis hermanos queridos. Para que cambiaran las cosas, busqué rumbo y me perdí. Al tiempo cuenta me di y agarré por buen camino. Antes que nada, argentino, y a mi bandera seguí. Yo soy del norte y del sur, del llano y del litoral, y nadie lo tome a mal si hay 1000 gramos en el kilo. Ande quiera estoy tranquilo, pero ensillao soy bagual. El cantor debe ser libre para desarrollar su esencia, sin buscar la conveniencia ni alistarse con padrinos. De esos oscuros caminos yo ya tengo la experiencia. Yo canto por ser antiguos, cantos que ya son eternos, y hasta parecen modernos por lo que en ellos bichamos. Con el canto nos tapamos para entibiar los inviernos. Yo no canto a los tiranos ni por orden de patrón. El pillo y el trapalón que se arreglen por su lado, con payadores comprados y cantores de salón. Por la fuerza de mi canto conozco celda y penal, con fiereza sin igual más de un abejo y golpeado y al calabozo tirado como tarro al basural. Se puede golpear un hombre, pueden su rostro manchar, su guitarra chamuscar, pero el ideal de la vida, esa es leñita prendida que nadie deja de apagar. Detrás del ruido del oro van los maulas como hacienda. No hay flojo que no se venda por una sucia moneda, mas siempre en mi patria queda criollaje que la defienda.
No tengo ande caerme muerto, rancho ni china, ni nada. Y pa' peor la milicada me tiene a mal trajinar, porque no dentro a jugar donde hay baraja marcada. Yo no soy un criollo malo, defiendo la honestidad. Una sola es mi maldad y se las voy a decir con todito mi sentir. Me gusta la libertad, me gusta cinchar parejo, cuesta arriba o donde sea. Si mucho se traquetea, por eso no me acucarro, pero no aguanto panzones que viajen adentro del carro. La vida me fue enseñando lo que vale una guitarra. Por ella anduve en la farra, tal vez hecho un estropicio. Y casi me agarra el vicio con sus invisibles garras. Menos mal que llevo adentro lo que la tierra me dio, patria, raza o qué sé yo, pero que me iba salvando. Y así seguí caminando por los caminos de Dios. La cosa estaba en pensar que al pulsar un instrumento hay que dar con sentimiento toda la fuerza campera, pero nadie larga afuera si no tiene nada dentro. Una canción sale fácil cuando se quiere cantar, cuestión de ver y pensar sobre las cosas del mundo. Si el río es ancho y profundo, cruza quien sabe nadar. Que otros canten alegría si es que alegres han vivido, que yo también he sabido dormirme en esos engaños, pero han sido más los años de porrazos recibidos. Nadie podrá señalarme que canto por amargao. Si he pasado lo que he pasado, quiero servir de advertencia. El rodar no será esencia, pero tampoco es pecado. Con los tumbos del camino se entran a torcer las cargas, pero es ley que en huella larga deberán acomodarse, y aquel que llega a olvidarse las ha de pasar amargas. Cantor que cante a los pobres, ni muerto se ha de callar, pues ande vaya a parar el canto de ese cristiano, no ha de faltar el paisano que lo haga resucitar. El estanciero presume de gauchismo y arrogancia. Él cree que es extravagancia que su peón viva mejor, mas no sabe ese señor que por su peón tiene estancia. Aquel que tenga sus reales hace muy bien en cuidarlos, pero si quiere aumentarlos, que a la ley no se haga el sordo, que en todo puchero gordo los choclos se vuelven malos. Una vuelta, sin trabajo, andaba por Tucumán, y en una fonda donde van cantores de madrugada, me acerqué pa' una payada que siempre ha sido mi afán. Aunque extrañando la monta, me le apilé a un instrumento, y al cabo de algún momento le di puerta a una baguala,
con una coplita rara de esas que llevan los vientos. Tal vez fuera la guitarra tan lindo como sonaba, mi corazón remontaba tristeza de los caminos y lo maldije al destino que tantas penas me daba. Un hombre se me acercó y me dijo: ¿qué hace acá? Viaje para la gran ciudad, que allá lo van a entender y ahí tendrá fama, placer y plata para regalar. ¿Para qué lo habré escuchado si era la voz del mandinga? Buenos Aires, ciudad gringa, me tuvo muy apretado. Tuitos se me hacían a un lado como cuerpo a la jeringa. Y eso que no vine pobre, pues traigo alpargatas nuevas. Las viejas, pa' cuando llueva en la alforja las metí, un pantalón color gris y un saco tirando a leva. Saltando de radio en radio anduve, figúrese. 4 meses me pasé en partidas malogradas, nadie aseguraba nada y sin plata me quedé. Vendí mis lindas alforjas, mi guitarra la vendí. En mi pobreza y de mí me hubiera gustado guardarla, tanto me ha costado comprarla, pero en fin, todo perdí. Vihuela, ¿dónde andarás? ¿Qué manos te están tocando? Noches eternas pensando siquiera para consuelo, que sea un canto de este suelo lo que te estén arrancando. Cuando el maíz está en barbecho, luce un color brillantón. Las hebras como un nailón presumen con sus lindezas, pero agachan la cabeza si las agarra el carbón. Igual me pasaba a mí en aquellos tiempos idos, joven, fuerte, presumido, y cuando se acabó el queso, volví en un triste regreso poblada el alma de olvidos. Cosas de la juventud, malaya, ¿dónde andarás? Ahora que estoy bataraz de tanto cambiar el pelo, recuerdo aquellos desvelos, pero no miro para atrás. Me volví pa' Tucumán nuevamente a padecer, y en eso de andar y ver se pasaron muchos años, entre penas, desengaños, esperanzas y placer. Mas no fue tiempo perdido, a según lo vi después, porque supe bien cómo es la vida de los paisanos. De todos me sentí hermano, del derecho y del revés. Siempre recuerdo los tiempos en que guapeando pasé, los cerros que atravesé buscando lo que no hallaba, y hasta a veces me quedaba por esos campos de a pie. Yo he caminado por el mundo, he cruzado tierras y mares, sin frontera que me pare, y en cualesquiera guarida yo he cantado, tierra querida, tus dichas y tus pesares. A veces caiban al canto como abacaje a la guada, para escuchar mis versadas, hombres de todos los vientos, trenzando sus sentimientos al compás de la encordada. Pobre de aquel que no sabe
del canto las hermosuras, la vida, la más oscura, la que tiene más quebrantos, hallará siempre en el canto consuelo para su tristura. Dicen que no tienen canto los ríos que son profundos, mas yo aprendí en este mundo que el que tiene más hondura canta mejor por ser hondo y hace miel de su amargura. Amigos, voy a dejar esta mi parte cumplida en la forma preferida de una milonga pampeana. Canté de manera llana ciertas cosas de mi vida. Ahora me voy, no sé a dónde, pa' mí todo rumbo es bueno. Los campos con ser ajeno los cruzo de un galopito. Guarida no necesito, yo sé dormir al sereno. Siempre hay alguna guarida en la falda de una sierra, y mientras siga esta guerra de injusticias para mí, yo he de pensar desde allí canciones para mi tierra. Y aunque me quiten la vida o engrillen mi libertad, y aunque chamusquen quizá mi guitarra en los fogones, han de vivir mis canciones en el alma de los demás. No me nuembren que es pecado y no comenten mis trinos. Yo me voy con mi destino pa'l lau donde el sol se pierde. Tal vez alguno se acuerde que aquí canta un argentino.